Erantzun ona izan du, gutxienez hezkuntzaren erdia baino gehiago mobilizatu gara eta atera gara grebara. Ikusi dugu ikastetxeetan gaurko jardunaldia ez dela arrunta izan da egun berezi bat. Goizeko konzentrazio oso esanguratsua izan da hemen Iruñan eta baita Nafarroako herrietan ere, Tutera, Lizarra, Altsasu, Donestebe eta Tafaian. Kalitatezko irakaskuntza eta kalitatezko hezkuntza eskatzen dugu. Azkenean hezkuntzaren kalitatea isladatzen da gizarte osoan eta horretarako ari gara. Gure lan baldintzen hobekuntza da horretarako gauza oso garrantzitsu bat, baina azkenean reperkusioa du gizarte osoarengan. Gain zama momentu honetan batez ere zama burokratikoa exageratua da, ez da langile baten jardunaldi arruntean sartzen gainditzen du etxerako izkutuko lanordu hoiek gehiegizkoak dira eta horri murriztea eskatzen dugu lehenbailehen. Bestalde, ratioak, Europa osoan ratioak bajuagoak dira, gelako ikasle askoz gutxiago daude, hori da gomendatuta dagoena. Inguruko orkidegoak hori egiten ari dira, eta hori ezinbestekoa da ikasle bakoitzaren errealitatea hartatu ahal izateko. 25, aurretalen hezkuntzan, 30tik gora bigarren hezkuntzan gehiegizkoa da modu guztietan, eta hori jaistea da zerbait urgentea. Elkarrizketa hau da, elkarrizketa fiktizio bat badelako norabide bakarrekoa, eta da hezkuntzak sindikatuak biltzen gaitu informazioa emateko, baina badira 4 urte ez duela sindikatuokin ezer ere ez negoziatzen. Aitzakia da dirurik ez dagoela, eta hori ez da egia, zeren aurrekontuen partidak asteko. Handiagoak izaten aldira urterorako negoziatzen diren aurrekontu guztiekin, eta bigarrenik mugitzen aldira partidak batetik bestera, eta ez dira egiten ari, aitzakia hutsa da. Dirurik ez dagoela, eta bestetik negoziatzen ari direla guztiz gezurra da, hori ez da gertatzen ari. Thank you.